Guazen dantzara. Nik ez dakit dantzatzen, Rogelio. Ba, horrek ez dio axola. Oso erraza da. Baina... Ez dago bainarik. Zatoz. Iritsi da mendeko hartzeko unea. Guazen pistara, Hans. Badekizu zertan zabiltzan? Gauzak okertzen badira, zer? Nik ez diot beldurrik, baina berak bai. Guazen ba, dantzara. Adi begiok ikuskizuna, aste erdagota. Etzen aizaila, ez da? Baldarra naiz benetan, azkenean baietz erori. Ba orduan ezin hobeto. Zergatik, Rogelio? Aitzaki harikaina da zu nire besoetan nestutzeko. Ez alakorik esan ze, lotxatu egiten naiz. Ongi da? Ez dut buruan dabilkidana esango. Egingo dut. Zer egingo duzu? Musu eman. Ez duzu nahi, ela? Isilik entzun egingo dizute. Nire neska txikia. Nire txikitxo maitea. Zurekin hain nago pozik, zoriontsu. Ez dut ametxau bukatzerik nahi. Zure taupadak entzun nahi ditut. Neuk lagunduko dizut, zatoz. Horreka galdu duzu, lastana? Hemendik, Rogelio. Mesedez eraman nazazu etxera. Agian badakizu zertarako gai naizen, Guadalupe. Zaude hortxe. Zaude, mesedez. Lotxagarria izan da, ai amaz, lotxa. Lotxa? Baina ez zegoen eta zu baino emakume eder eta galantagorik jatetxe osoan. Nola egongo naiz ederri itxura zatarronekin. Ta nola de Montri itzuliko diot soineko Estefani Andreari orain. Lasai zaitez, maiteño. Ez pentsatu horretan, Nire besoetan zaude. Eta ez zaizu ezer txarrik gertatuko. Tira, ba ez dut begiotan malko bakar bat ikusi nahi. Hitza ematen dizut Hildak ez zaituela berriro ukituko. Oso nazara nirekin, Rogelio.